Irudi bati buruz ere galetu nahi dizut. Lehen aldiz bere historian 40 urtean Eudelek ez baitu aurrekontu berririk izango. Euskal Herria Bilduk abstentziora jo duelako. Mugimendu honen zein balorazio egiten duzu? Balorazio txarra, ez duko atxaki baten bila, joan dira eseskoan, ibilten diralako gauza gehienetan, danetan ez esatearren. Eta, bueno, barriro be, aurrekontorekin zerikusirik ez daukan atxaki bat bilatu, aurrera atera ez daitezan, badakizue, gehiengo berezia behar dela, bi herenak okerrezpanago aurrera taratzeko, eta ez da bat ere erreza. Onarte ez da esalanko problemarik izan, bueno, oraingoan moten bat dau baietz. Gardentasun falta, salatu du Euskal Herria Bilduk Eudelen presidentea hautatzerako orduan, eta horregatik dutela abstentziora. Eudelen idazkaria, zuzendaria, parkatu. Hor, zelan izan daiteke hori, hasi gabeko prozesu batez hitz egiten ari badire. Eta, bueno, prozesuak, jende hautatzen da, eta nik argi daukat gauza bat. Eurek zuzendaritza politiko baten bila, dabiltzela. Eta horren ingurukoa bada, hobeto. Eta nik uste dut bultzatu egin behar dana, eta uste dut instituzioak bultzatu nahi dagoena da teknikoa, ezta? Azken baten zuzendari neutro bat izan beharko litzakena, eta eurek Eudel politizatu gura badabe, ez dut uste hori biderik egokiena danik erakundearen onerako. Euskal Herria Bildurekin lotuta azken orduko bati buruz ere galetu nahi dizut, Arabako fiskaltzak artxibatu duelako, EH Bilduk Guardiaren alkatearen aurka jarritako salaketa hori, irregulartasun larriengatik, fiskaltzak adierazi du ez duela horren zantzurik ikusten, horren gaineko balorazio bat ere eskatu nahi dizut. Beste behin, EH Bildu beste salaketa batzuk ipini utzoz alkateari, eta guztietan horrelan gertatu da, ez egoela ezer. Bueno, hori da, politika txarra egiteko era, baina, ituta gaitu EH Bilduk. Atzo bertan jakin genuen, Euskal Herriko Unibertsitateak astelehenean klase presentzialak bertan bera utziko dituela Arabako kampusean, Voxek bertan ditutako ekitaldi horrengatik. Zerutzen zaizu, modu hori, Voxi aurre egiteko edo provokazio aurrean aurre egiteko modu hori? Bueno, istiluak izango direla badakie, eta uste dut danok dakigula, ez da bakarrik Voxen deialdia. Horren kontra agertu da beste batzuena, eta jokoak, alkarri, elikatzen dabe, muturretan egoten dire indar politikoak, ez da? Orduen, Voxena batzuei ondo etorriak atxaki moduen eurenabe egiteko eta istiluak sortzeko. Niri ez jata gustatzen unibertsitatea itxita ikustea. Ez dut uste hori bidea denik, baina, justo uste dut farmazi fakultataren aurreko konbokatoria dagoela eta istiluak izango direla, zoritxarrez ziur asko, provokatzeie batzuen gaitik, Voxena ulertezina da, baina horren erantzuna, euren modukoa izatea eta istilu bilatzea hori ez dut uste helburu bat izan behar danik indar politiko baterako. Antifasistak deitzen dautzu euren buruari, baina hori ez da fascismori aurre egiteko bidea. Kezkatzen dizu horrelako muturreko mugimenduen arteko istiluak gero eta gehiagotan gertatzea? Bai, baina eroso sentitzen dire saltza horretan. Aipatzen genuen eta entzuten genuen Eusko Legebiltzarrean Tubos Reunidoseko lan erregulazio espediente hori bagutela hizketa gai, bai Markel Olano EAJaren diputatuaren eskutik, baita EH Bilduren ahotik ere entzungo dugu, 71 kaleratze horien aurrean zer egin. Mikel Jauregi aipatzen zuen, pozik dagoela Espainiako gobernuak zenolako prestutasun izan duen momentuz, instituzuek zenolako papera izan beharko lukete lan erregulazio espediente? Danok laguntzeko, eta uste dut danok laguntzeko prest egon behar dugula, ez da bakarrik Tubos Reunidos, geuretzat kezkagarria da aiara
osoko goera, hor enpresa batzuk, utz egin dabelako azkeneko urtetan, baina hor badago lan egiteko modu bat eta esperientzia duen jende asko. Hori aurrera atara behar dugu eta instituzioak lagundu egin behar dabe. Instituzioak bakarrik ez, baita ere sindikatuak, ze danen lana da aurrera ataratzie. Baina lehenengo pausua derrigorrezkoa da. Hau da, zor honekin ezin daiteke zer egin. Beraz, berregituraketa bat beharrezkoa da. Eta zorraren jaue nagusia estadua da. Orduen eurek, estaduko gobernuak pausua emon behar dau, aldez aurretik gero besteak sartu gaitezan, eta benetan eragingarria izan daiten, hartu daitekezan erabakiak, ez da? Baina lehenengo Espainiako gobernuak zorraren egiturak eta barrie egin behar dau, hor kitapena eta abar. Borondatea daukola, dino sailburuak alabedi, ikusiko dugu. Aiesaren kasuan, duela egun batzuk esaten zen oraindik atea ez dagoela itxita, Kutxa Fundazioa salerosketa horretan sartzeko, operazioaz baitago guztiz itxita. Zentzu horretan, Eider Mendoza Gipuzkoako aldun nagusiak bai esaten zuela, eztabaida horrek min gehiago egiten duela onurak ekarri baino, Kutxa Fundazioaren txertaketa horrena. Hitz egin duzu Gipuzkoako jeltzalekin hori guztia argitzeko? Bai, hemen argi itxi behar dana da, patrono batzuk dagozela, eta eurek dire, erabakiak hartzen dabezanak, txosten batetan oinarrituta, kutxak berak bere zerbitzuen bitartez, eta suposatzen du, zuzendari nagusiaren bitartez, idazten dabena. Operazio bat izten dan arte, eti posibilidadeak dauz, baina, edozin kausutan, erakunde bakotxa libre da euren erabakia hartzeko. Egoitzaren kokapena, izan da beste eztabaida handietako bat, duela egun batzuk bai, Elisabeta Etxanobe eta Eider Mendozak alboratu zutela lurraldetasun eztabaida hori, zure ustez, non kokatu beharko litzateke, Aies? Nik uste dut, nik emongo utzut nire ideia, baina uste dut lehendakariak minutu batzuetan, adireziko dauela hildo beretik, ez da, hemen, Aiesa Euskadi Donostian dago, eta hori aldatzeko beharrik ez dago, ez da. Hori bai, beste lurraldeak euren aportazioak egin dabez, oso garrantzitsuak, eta hori, kontutan hartu egin beharko dugu, prozesu batzuk implantatzen diren enean eta dibizio batzuk jartzen diren enean, hori kontutan hartzeko, baina Euskadi ezaren kokapena, Donostian dagona hor ez dagoela aldatu beharrik eta ez dala aldatuko, hori izango litzake neure iritzia. Hori bai, akziodunek, azken baten enpresaren jabe berriek erabaki beharko dabe hori. Azken asteetan, EAJ eta PSren arteko desadostasuneko okupatu dituzte titular asko. Eneko Anduezak duela egun batzuk desadostasun horiek amaitutzat eman zituen. Zuk ere bai? Ondo, posten naz. Bai. Guk ez dugu olango ikamiketan, ez dugu uste olako ikamiketan sartzea komenigarria denik. Gainera, gobernuaren lana egunerokoa ondo eroaten dalako eta izenpetutakoa betetzen ari danien. Orduen, Alderdi Sozialista urten dago, adierazpen batzuekin, beste batekin, bideoak egiten, eta gu eskara izan, hori amaitutzat emoten badau, ni posten naz. Eta nik ez daukat polemikari jarraitzeko arrazoiak emoteko asmorik. Hemen egun honen bai, Eneko Anduezak aipatu zuela, konfliktoa berriz irekitzarena eta hitzez hitz esan zuen Aitorren gauzak direla. Zure kasuan ere aipatu zenuen, bera, hauteskunde moduan dagoela. Aipatu nebala zer? Parkatu, zer aipatu neban? Eneko Anduezak esan zuen konfliktoa berriz ere irekitzarena, zure kontua zirela. Aitorren kontuak esan zuen hitzez hitz, horregatik diot. Nola daude harremanak zuen artean? Ez dakit, harremana ona, bion artekoa ona, eta alkarritz egiten dautzau, da deitxu, da astero, eta bai,
baina harri eta zur izten nabe adierazpen horiek. Hemen naz polemiketan sartuko. Honena, inok jakingura badau, norenak diren gauzak eta nire hemerautekari begiratzea baino ez dago. Ikusi eta egunez egun zelan garatu diren gauzak eta gitu benik polemika ez dut berbiztu gure. Eusko Legebiltzarrean bai, Euskal Herria Bildu galdetuko diola Denis Itxaso etxebizitza sailburuari, berak Imanol Pradales lehendakariarekin izan zuen tirabira horren gainean kezkatzen dizu nolabait ere oposizioak elkarrizketa horiek edo ikamika horiek erabiltzea erregai moduan. Ezer ez dagoenean, benetakoa. Nik uste dut, lehen esan dautzudan lez, lana ondo egiten ari dela, hartu emona ona dela, gobernu mailan, baina gobernuetan, ez bakarri Eusko Jaurlaritzean, bai Foru Aldundi mailan, bai Uriburuetan, eta horrelan jarraitu egin behar dugu, eta orduen jakina izango ditugula gure desadostasunak alderdi sozialistarekin alderdi ezberdinak garelako, eta gauza batzuetan ez dugu bardin pentsatzen. Baina horretaz behin eta barriro hitz egiteak ez dakar inora, eta jakina, oposizioa horretaz baliotuko da, saratapur bat egiteko, baina sarata baino ez da. Madrilera begirare jarriko gara, bertan ere giro konplikatua badutelako azken egunetan, bereziki Fernando Grande Marlaska, barne ministroaren dimisioa bain eta berriro eskatzen ari dira, Polizia Nazionalaren buruak kargua utzi ostean, sexu erasoen bere aurkako salaketa hori tramitatzagatik, nola bizitzen ari zarete Euskaditik, gainera zure kasuan Madrileko giroa hain ongi ezagututa. Jarraitzen dago, lehengo moduen, txarra, baina ez dago alkarrizketarik. Baina hortik aparte egia da, eskandolu batzuk sortu egin dire, holan, ustekabean, behin eta barriro, eta hori, oraindik gobernua leku zailagoan izten dagoela, ez da? Ez dakit, ni egia esan, harritasur lotu nintzen, irakurri nebanean, uste dut oso larria dela, azken kasu hau, eta ez taldu nahi esan bada, ministeriko agintaritzatik eta bar, hor, erantzunkizuna izan lehikela ministroak. Aztertu beharko du, zehatz-mehatz zer dan, baina oso larria iruditzen jata. Eta ez jakitea ezer, harrigarria, azken baten poliziaren buru dalako. Polizian zer gertatzen da, barruan bebai, jakin behar leuke, ez da? Ikusiko dugu, uste dut, oneri buruzko sartzala da gehiago agertzen, hasiko direla hurrengo gunetan, baina hor, estaldu nahi izan bada, ez logo erantzunkizun zuzena eukiko leuke ministroak. Zuri sinisteko zaila egiten zaizu, Grande Marlaskak ez derez jakitea? Lehen esan dautzu dana, polizi buru bazara, poliziak gauzak jakin behar izaten ditu, ez da? Hori da euren lana, eta barnean, barnetik ezer ez jakitea, ez dakit, hori frogatu egin beharko da, holan, bapatian sinistea gatz egiten da, ez da? Hor, goi mailako karguen arteko akordio bat zegoen hori estaltzeko, ez dakit, baina hori posizio txarrean izten dau gobernua eta batez bere ministroa. Orduan, dimisio eman barko luke, alakorik? Barriro dinotzuet, ikusi daigun urrengo egunetan zer agertzen da, ez dut uste gaia hemen amaitu danik. Aipatzen zenuen, Sánchezen gobernu orokorrean honek ere ataka larrian jartzen duela. Duela egun batzuk elkarrizketa batean aipatzen zenuen, zaila ikusten duzula Sánchezek legealdia amaitzea, eta hala bada ere luze egingo litzaigukeela. Onuragarriena gaur-gaurkoz Sánchezek hauteskundeak deitzea litzateke? Bere ardura izan beharko litzake eta uste dut, horretan dabilela, demoskopiari begiratzea, noiz komeni jakon deitzea, eta baina behin eta barriro esatia, 26ko ustailera arte, edo
hortik entzun dut, ez berari zuzenean, baina behar bada urrira arte, legez izan leiteke ere, hoetaziko urrira arte, bueno, ez dut uste gagozan egoeran komenigarria denik, oso luzea izango da danentzako, eta zarata eta istilua baino, eta ez dakitze eragin eukeleikean gero bebai hautesleen artean. Azken baten, bueno, hau konpontzen espada, konpondu zelan, bueno, aurrekontu bat onartuko balitz, horrek suposatuko leuko badago ala tresna behar bada amaitzeko, giroa ezberdina izango litzateke eta zeo eraikitzeko moduan egongo ginateke. Baina gaur egunien, ez gauz, alderdien teoriaz ustez, gobernua babesten egon behar leukien alderdien artean desadostasunak, ez dago gehiengoa finkatzeko modurik, ezin daiteke jarraitu. No konbukatuko ditu? Ez dakit, baina legealdi osoan, edo legegintzaldi osoan, aurrekontu barik, orain gehiengo negatibo bat eukinda, legeak atera zinik, askotan lege dekretuak ere ez, lege dekretuak nazpila bat izanik, ez gaika, azalduz eta abar, eta orduen talde parlamentarei lapurtzen dauzkue aukerea zuzenketa jartzeko, gure zehazkizunak emoteko, gure iritzi zehatza emoteko, azken baten dana nazpila bat dalako, hori ez da legislatzeko eta gobernatzeko modua. Orduan, horregaitik dinot oso luze egingo jakula, baina egia da, giltza jarraitzeko edo amaitzeko, giltza berak dauka, beste inok ez. Azken baten ez dagoelako beste modurik gobernutik entzeko. Hauteskundeak errepikatuko balira, gaur-gaurkoz dagoen gehiengo negatibo aipatzen duzuen, baina normalean bazkide dituen horiek gehiengo hori errepikatzeko moduan ikusiko zenuke? Orain dagoan gehiengoa oso berezia da. Hauteskundeen matematikak, holango emoitza emotea oso zaila da, ezoizkoa, ez da. Orduan ez dut uste, baina hor, ikusi beharko litzake, ze beste gehiengo barri sortuko lirateken, batek daki. Batek daki, hauteskunde horiei begira ere beste koalizio bat ote dugun, Gabriel Rufián saiakera bat egiten ari da, momentuz ez zaio sobera ongi atera, zer iruditu zaizu, Gabriel Rufián saiakera hori? Zer iruditzen jatan, Alderdi sozialistak, ikusi indau zein dan bere solua, ikusten da, hortik orain dituen enkuestetan baino berago, ziur asko ez dela joango. Baina gobernu aukerak eukiteko bere eskerrean, orain guzti zatituta, sakabanatuta, barreiatuta dagoen mundu hori batu egin behar dago. Gobernatzeko aukera izateko, eta orduan mugimendu hau zanan ikusten dago, sozialisten inguruko medioak eta giroak eta Madril, oso berezi Madril hori, horrek bultzatuta, ez da? Azken baten, behintzat giroa sortzeko, eztabaida sortzeko, lau indar politiko, estado mailako eskerreko lau indar politikoak interpelatuta sentitu dire, orain jakinarazi dabe behar bada eure be ekimen bat, aurkeztuko da bela, eta Barcelan ikusten dut. Nik uste dut Gabrielek arrisku bat deukola, nahiko bakartik geratzekoa, azken baten, erabilia izan leike, beste batzuen aldetik, ez da? Benetan interesa daukien aldetik mundu hori batu daiten, organizatuago, antolatuago joan daiten urrengo hauteskundetara, baina, helburu hori behin lortuta, behar bada bera ez da hain erabilgarria, eta orain, eskerrarekin bere ezbardintasunak azaltzen ari da.
Argi dagoena da, Sánchezen legealdi hau aprobetxatu behar dela autogobernuan ere salto bat egiteko eta transferentzia horiek lortu alizateko. Azken orduetan Alberto Martínez osasun sailburua entzun dugu, aipatzen Monika Garziari, bera ez bada medikoekin negoziatzeko gai, Euskadira ekar ditzala lan baldintza horiek kudeatzeko aukera. Zer iruditzen zaizu, denbora emango du nahi den guztia lortzeko? Bueno, hori borondaterik balego harin egin daiteke. Baina ministra honek ez dauz erabakiak hartzen. Eta hartzen dituenean txarrak askotan. Berak eroan ditu lege gai batzuk kongresura eta atzera bota hotziaz. Suposatzen da lege proiektu bat daroasunean, talde guztiekin hitz egin da, adostuta daroasula, gehiengo bat lortuta dukozula, eta porrote egin da, gero eroatekoan. Eta gero ez dauz, eta hau da, erdera esaten dan lez, como el perro, el hortelano, berak ez dago egiten, eta beste hori ez dauzku izten gauza konpontzea. Orduen, nik sailburuaren jarrera ulertzen dut guztiz, eta uste dut bizanlediaren ikuspuntua dela, bebai. Gauzak konpondu egin behar dira. Zer gertatzen da, orain ikusten dugu ospitaletan, zelan greban, zerbitzuak eta holan kilikolo dabiltzala, osagileak errebindikazio batzuk dituztelako. Jakin behar dau, errebindikazioak dire, Espainiako gobernuak konpondu egin behar dituena, egiten ez badau, alkarrizketarik ez badago, itxi behar leuke, beste batzuei itxi behar leuzkie, konpontzen. Eta hori, Eusko Jaurlaritzari, hori egin daiteke. Eta harin gainera, esango neuskizu. Nik uste dut, ia astesunterako beste kompetentzia batzuk, beste eskumen batzuk eskuratzen dugu zen. Horien artean egon daitezke aireportu eta portuena? Leitekez, ikusiko dugu. Haena ikusi dugulako, inbertsioak iragartzen, Eusko Jaurlaritza kontuan hartu gabe, sozialisten aldetik ere esaten zuten estatuarenak esklusiboak izango direla. Bai portuak, interesekuak, interes general, eta bai aeroportuak zer gertatzen da hor badukiez, 5 urteko plan bat. Eta horretan, ez dau eskuri sartzen ez da parlamentuak ere. Gobernuak, Espainiako gobernuak antolatzen da guztia, hori holan ezin daiteke ibili. Danak gauza guztiak, inbertsioak eta mugatuta dagoz, ez da orduen eta eurek nahi dabena eta ez behar dena. Orduen hori aldatu egin behar da, eta bai guk kompetentzia horiek eskuratu gura. Guk ez gainera, uste dut estatutuak babestuta gagozela. Beste baina amaitu aurretik, estatus berriaren eztabaidari buruz ere galdetu nahi dizut, behin gehiagotan errepikatu baituzue, une erabakigarria dela, klabea, eta horrekin, sensazioa bueltaka gaudela, azken asteetan, aurrera pauso garrantzitsurik eman da, zentzu horretan? Bai. Eta gero ez, moten dagoenean ja ateak zabalik dagozela eta ustekaberen bat gertatzen da, orduen esango dut, zindot honetaz hitz egin. Orduen moten da, ez dut zer ostondu nahi, baina horretan geratu ginen, 3 partiduen artean, eta horrelan izan behar dela uste dut. A ber, ia datorren astean, urrengoan, zirt edo sart, egiten dugun. Ni itxaropentzun nengoan, dira pare bat aste, dala pare bat aste, eta, orain zalantzak ditut. Ikusiko dugu. Noren mugimendua da zalantza edo? Hori ezin dut esan. Baina, 2 aste barru berrirekote dugu. Barriro, pelikula hau lehen bailen amaitzea gura neuke, onerako eta aurrera taratzie. Baina ez da inerrez. Oso, partido ezberdinak gara, eta gero, badagoz Madrileko resistentziak bebai, eta gauzak ondo egin behar dira. Aitor Esteban, Euskadiko